Eta Gaudia babestu. Tako gutxi, boska. Otaino Kaskar atera du, zigor kolpe hori, Genua. Zer bizkor. Laguntza behar du orain. Korrikalaria dira Hernaniarrek, Etxeberriaren laguntza badauka, eta plakatzerako pasea. Heldu da. Bigarrengo kolpean ailegatu da Esnal. Baina Etxegua legezkoa. Oso hiru laurdeneko bizia dauzka Hernanik, Genua izan da orain honetan jokaldi luzeena egin duena, da gero zakiten Etxegua Esnalek. Osta ere bai, plakatu dute. Bai, baina batzekin laguntza bi aldetan izan duela, eta plakaiak ez dirala inerraza. Horrelako zelaietan, beti ematen dizu aukera bat, pase bat egiteko azken unean, eta hortxe. Laguntza izan da, Esnalek oso ondo. Plakatu bai egin du. Fedea izan du gainera, eta bigarrengo kolpean ailegatu da. Entxegua ona, eta irudi polita honek ere badu, Entxegua bideoan ikusteko bero. Polita, entzat. Ostiko ere gauzatu du, Garmendiak, eta 19 eta 5,